Normalian, jendia gurekin kontaktuan jartzen denean, eta normalian telefonoz izaten da, edo email bitartez, egiten duguna da hitzordu bat eman lehenengo elkarrizketa bat egiteko. Orduan, etortzen dianean, batzuk bakarrik etortzen dira, beste batzuk laguntzakin, edo gaztia balimadia gurasoekin, edo bikoteakin, edo anai arreben batekin, bakoitza edo lagunakin baita ere. Eta hori egiten duguna, etortzen dianean, harrera eman. Harrera, eta beraiak etortzen dianean kontatzen digute ze bere kasua, nola dauden, ze egin duten, zenbateaino dauden inplikatua jokuan, eta guk orduan esplikatzen dugu ze motatako terapiak egiten ditugun, eta gero bai pauta batzuk ematen dizkiegu, hasierako pauta batzuk. Eta pauta horiek dira, batetik autoprohibizioa egitea, jokuakin etortzen bali madia, autoprohibizioa egitea, gero diruaren kontrola, eta pixka bat ohiturak aldatzea. Eta, egia da, ekintzan adikzio konportamentalak tratatzen ditugula, baina etortzen dian, nik esango nuke 85% jokuakin arazoak dituzten adiala.